Oso berezia da batxi bateko ikasleentzat, LH eta DBH kontzako jokuk ite dituztelako eta, bueno, zuzendari lana egite duelako egun hontan. Azken finen eskolak lortu nahi duena da ikasle bat zerbaiten buru izatea eta norbaiten eredu izatea ere bai. Azkenen denbora hoi aprobetxatu zula sentitzezu. Kirol munduari ateak irekitzen dizkiogu eta horrela gaztetxoekin tratu berriak egiteko aukera dugu. Batxilergoan iristea momentua gure etorkizuna erabakitzeko eta nik uste dut herrikideen irakasleekin daukagun konfiantza eta gertutasuna garrantzitsua dela, gure etorkizunen ze egingo dugun erabakitzeko. Eta horretaz gain, kurtso osoan zehar hainbat mahai inguru antolatzea, eta nire ustez oso interesgarriak dira, ze aukera pertsonalago bat daukazu zure kezkak argitzeko eta zure etorkizunari buruz hitz egiteko. Bigarren mailako batxilergoko ikasleek Uzturre zentroa jute gea eskubiziko programa bertan lantzea, eta bertako pertsonekin esperientzia berrek bizitze iteu, gure etorkizuneako pixkat ikasteko eta gauza berrik ikasteko. Eta beraiekin momentu itzelak pasatzen ditugu. Erlijioko klasek modu dinamiko baten iteko era bat da, eta nei pertsonalki oso hasegarria iruditzen zait, ze azkenen haizea beste pertsona mota batzuekin harremana estutzen eta beraien esperientzitik ikasten. Elkartasun kanpainakin lortu nahi duguna da ikasleei errealitatea erakustea eta aldi berean guri gogoa sortzea mundua aldatzeko eta kontziente izateko arazo horren aurrean. Ematen zaigun aukera bada, munduko beste egoerataz eta bizimoduaz eta kulturai, gauza gehiago ezagutzeko eta beraiei lagundu ahal izateko. Nei ikasle izan da beste ikasle batzuei laguntzeak gauza asko ikusi dizkit, bai arlo pertsonalen eta baita akademikon ere. Ze azken finean zuk ikustezunen zuk egindako esfortzu guzti horrek arrakasta izan duela eta baliogarri izan dela, kontuatzen zea benetan merezi duela.